Guretzat etorkizuna eraikiz programa izan da alde batetik aukera bat Goiena Komunikazio Taldea eta Mondragon Unibertsitateak elkarlanean proiektu bat garatzeko. Gainera, etorkizuna eraikizen logikak eraman gaitu ikerketa lan estandarretatik harago gauza esperimentalago bat egitera, eta nik uste dut hori lan taldearen zat izen dela motivazio iturri oso garrantzitsua. Eta gure kasuan, Goiena Komunikazio Taldeak eta Mondragon Unibertsitateak elkarlanean egin dugun proiektua izan da, batetik ikusentzunezko sektorea aztertzea eta ikustea nola egin daiteken sortzaileago eta berritzaileago, eta eragiteko eremuak identifikatzeaz gain, egin duguna da diseinatu proposamen bat balizko faktoria baterako. Hau da, euskarazko ikusentzunezko sormena berritzaileago eta sortzaileago izateko, nola lagunduko luken horretara balizko espazio batek edo laboratorio batek edo horrelako faktoria, sormen faktoria batek.